Nik esango nuke porturik esanguratsuena o azpimarragarriena prozesuarena dela prozesua bera, ez? Nik uste dut onartua dagoela, gutxienez batzuk bai sinisten dugu garapen lokala oso importantea dela garapen ekonomikoan, sozioekonomikoan, eta zalantzarik gabe garapen lokal hori lurralde mailako estrategia batzuen baitan ere markatu behar da. Eta nola ez, horrek ere badago zerbait ona, eta da lurralde mailako estrategia horiek garapen lokalaren baitan egiten direla, ez? Beraz, gobernantza eredu berri baterako bidea da niretzarako azpimarragarriena, eta gobernantza eredu berri horren bide horretan, bai lurralde mailako instituzioak, kasu honetan foru aldundia, edo lokalak diren instituzio horiek, edo garapen agentziak, kasu honetan, elkarlanean politika amankomunak markatzearena. Nik horri emango nioke garrantzia, nik prozesuetan sinisten dut, eta prozesua bera da esanguratsuena. Bi gauza esango nituen, eta lotura badukate, bai pazientzia, jendeek izan duen pazientzia, elkarlana prozesu hau martxan jartzeko, eta gero borondatea, pertson guztien borondatea, hitzarmena batera iristeko. Ehuna niretzat politana, ez? Prozesu hontan azkeneko hile hoitan izan ditugun bileratako bilera politena edo hobena, ez? Zergatik ja, aurrea pausuak emateko, egun berezi izan da. Prozesuan gauzarik esanguratsuena nere iritziz, egondan jarrera izan da, ez? Bai jarrera, borontatea, foru aldundiaren aldetik eta bai garapen agentzien aldetik aurrera pausu bat eman ahal izateko. Eta bileran esan dan bezala, hilabete batzuk geroago, holako akordio batera iristea, bion aldeko borondate gauza izan dala, ez? Eta bakoitzak egin dugun, bere aldetik, lanketaren ondorio bat. Niretzat gauza importanteena da, hitzarmena bat sinatzea, hitzarmena bat adostea, baina gehiago hitzarmenan filosofia, hitzarmenan filosofia da gu ja hemendik aurrera ja lanen hasi behar dugula eta etorkizuneko politiketan, etorkizuneko politikan diseinutan denak parte hartuko dugula, ez? Hitzarmena da irekia, irekia da eta bai garapen agentzik eta bai diputazioa, lanen nahiko gea elkarrekin, politika horiek diseinatzeko eta lurraldeen mesedetako. Nik esango nuke, jarri dien oinarrietan da markatzen direla amankomuneko talde batzuk. Behartzen gaitu, bai batzuei eta bai besteoi, hau da bai garapen agentziei, baina baita foru aldundiari ere, estrategia markatzerako orduan, estrategia horiek konpartitzea, elkarrekin lantzea, hitzarmen honetan jaso diren, instrumento hori edo tresna horien bitartez. Nik hori markatuko nuke garrantzitsuen bezala. Hitzarmenak hitzarmena dira, batzutan letrak garrantzi handia du, baina bestetan letra baino prozesuak du garrantzi handiagoa. Momentu honetan, lantaldeak martxan daude, lantalde horiek garatu egin behar dira, eta nik horri emango nioke garrantzi handia. Bai foru aldundia eta bai tokiko erakundeen aldetik, badagola, borondate hori proiektua edo hitzarmena epe luzekoa izan dadin. Zerbait, gobernantza eredu berri honen baitan eta kolaborazio berri honen baitan ez dadila izan legealdiko gauza bat, baizik eta epe luzeko ikuspegi batekin ari garela lanean.